Ea, sorprendenos. Gutxi. Arazorik ez bali badu nik euskeraz egingo dut. Nik nola bat edo pentsatzeko hizkuntza euskera dut eta asko zere naturala bostatzen dut euskeraz. Bueno, alde batetik egun komunikazioa arazoa duki dugu, zen nik nire iren aurkezpena ez neuken ikusia, orduan aurreneko gauza eskatu zigun objektu bat ekartzeko, eta nik objektu gisa ekarri ditut argazkiak, baina jala nik benak aurkeztu eta argazki guztia. Orduan izorratu egin da, beraz ondo hasi gara. Baina batez ere hori, nik taldearen indarra erakusteko hori da, abeit talde motorra, edo eta irakasleak edo gurasoek nola bat ere elkarrekin lan egiteko jarduera hori, pixkat hori izan dira, urneetan adierazgarri diren irudiak, eta nik nagusi edo destakatu nahiko nuke, ba, prozesu horretako gauzerik importantena, ez da? Azkenean, hasieran nago adierazkoretan, elkarlana, aipatu duen bezala, elkarlana ez hezkuntza departamentua, Euskadiko Eskola Kontseilua, eta herrien artean, bezik eta herri barruan ere dauden agente guztien arteko implikazioa erabatekoa dela. Orduan, pues mira, objektuarena saltatik gure, ez da? Vale. Aurrera jarratzen dugu. Vale. Zergatik asartu ginen prozesu honetan. Ego bai egia, zeren oso ondo gundu da nirek eta gibitxo bat ematea bakutzak bera zarpenak mituz perikatzen eteratzeko, ezta? Zergatik sartu ginen, ba, batetik bi arrazin gartik. Bat, azken urte hauetan eudelen ordezkaritza Euskadiko Eskola Kontseiluako kide izateko aukera izan dudanez, horrek aukera eman dit, baita ere azken urte hauetan, hezkuntzaren inguruan, ba, hezkuntza bera ere gure lehentasun zerrendetan lehenago markatzeko eta denbora gehiago izateko hezkuntzaren inguruan pentsatzeko. Eta hezkuntzan benetan duen garrantziaz pentsatzeko. Eta horrek, evidentemente, animatu egin gintuen horrelako prozesu batetan parte hartzea. Eta bigarren oklabea hau da parte hartzearena. Guk aurreko legealdian, urrietako udalean, hemen Jordik aipatu duen bezala batzutan planean mendutan eta gehiegi pentsatu ordez guk ez daukagu ez ordenantzarik ez araurik parte hartzekoena, baina parte hartze prozesu ugari egin ditugu, zertarako ikasteko. Eginez ikasi egiten da, eta gezti eginez hobetzeko esparru dugu. Orduan gu segitu geha parte hartze prozesu ugari egiten, oso desberdinak, oso anitzak, eta ikuste genuen, ba, prinsipioz, hezkuntza komunitatean, hezkuntza jente guztiekin egiten zen parte hartze prozesu garrantzitsua zela eta bertan egon behar ginela. Eta, bueno, azkenik ez, bere ez sanduzezko, baina, evidentemente, bere insistentzia ere nolabait garrantzitsu izan da, konbentzitzeko hemen egoteko. Bera bezalako vitalitatea daukaren emakumeen azken zaila da, ez ezko esatea. Zer izan da honena? Ba, nik uste, prozesu honetan, honena eta obedeitekena daukerrena elkarrekin doazela. Nik esango nuke, denbora epe konkretu bat, azkenean prozesu guztia pentsatzeko saiakerak lehendabizi irailatik hasi ordez, baina hiru hilabetetan konkretu garatu izan den proiektu bat izan dela, gaur egun hezkuntza sistemak ez duelako seguruna beste aukerarik ematen. Zer, hiru hilabete baino gehiagoko prozesuren bat edozein herrietan, edozein komunitate eskolarretan abian jarri behar dela esaten baldin badezu, nor ausartzen da parte hartzea. Nor involukratzen da. Orduan, hori da batetik bai hona eta bai txarra. Hiru hilabete duzen, segundu galela, nola bian proiektu honekin buru belarri, gure herriko hezkuntza komunitatean dauden agente desberdinak, irakasleak, gurasoak, ikasleak, udaletako arduradu politikoak, baina hona berean baita ere, bai irakasleak handik eta gurasoen handik eskatu digutena da, denbora gutxi dela, eta horrek nola bian bere jarraikortasun bat izan barko lukela. Eta nik uste horrek lotzen detela hurrengo galderarekin zertarako bali izan du, arrastorik utzi aldu, eta nik uste nola bat ere, errealitate horren azalpen bat egiteko bali izan duela. Alegia, jendeak benetan aukera ematen bali mazio, eta hor da, nik uste udalak egin dugun aporta zibik ondien izan dela, aukera bat ematea, jendeari parte hartzeko. Zer, jendeak erantzun egiten du. Aukera sortu egin behar dira, beraz, udaletxe mailan eman detekin gomendio bat bezala, izango zendeke, ausartzea, animatzea, zeren gero jendeak erantzun egiten du. Baina espektatiba handiak ere ez hartu. Zer, hiru hilabeteko prozesu batetan ez ezaren konponduko. Norbait egide horrekin baldin bat dizua, ahaztu. Gauza xumetatik hasi behar da, hemen baten batek esan duen marko teoriko eta gauza asko entzuten ari garela, pixkana joan behar da. Gurekin lan egin zuen aholkulari batek esatzen zigun bezala, esaldi maravillosoa da, el elefante se come a trocitos.
ez da bapaten osolikan jamia. Eta horren pixkana jamia da, eta horren hartzeko bada. Ekimenak eginez, horlako saioak eginez, pixkana hobetzeko esparrua dago. Zer ikasi duzu esperientzia guzinotetik kan? Ba, nik ustez, esan dudan bezala, jendeari aukera eman behar zaiola. Eta baita ere ikasi duguna da, herri bakoitzean, ez nuke esango segrekatuta, baino gaur egun oraindik ere hezkuntza komunitatea osatzen duten pertsona askok ez daukatela integralki, osoki, forma bateratuan lan egiteko dinamika hori hartua. Jende askok eta askok daukaten nolabait ere bere egunerokotasuna kumplitu beharra, irakasle dagokionez hori guztia bakoitzak zentro ezberdinak egonikan, bakoitzak bere zentroa joaten da, koste egiten da baita ere elkarlanean herri baten ikuspegi bat izatea. Hor, garrantzitsua da baita ere, gure herri guntzatala da, zenbat irakasle dauden herrikoak, zenbat irakasle dauden herrikoak, jarrerak iritziak ere desberdinak izaten dira, eta nik uste hori guendikan ez dagoela landuta, baina hori bai izango zateke lortu beharreko gauzerik importantena, nahi baldin badazkenean, pertsonen hezkuntza ez da ikastetxetako orduetara mugatzen, aipatu den bezala. Pertsona baten hezkuntza dago hasita, hemen aipatu da, goizeko 8tik arratsaldeko 8ak arte. Kirol hezkuntzaren, kirolaren nolabait hezkuntzaren parte bat ez askotan luzatu egiten dira baita ere ordu horiek. Askoz ere jardua luzagoa dira. Baina hor azkenean, importantea dira hezkuntza, komunitatea, baina baita ere lokaletatik eskaintzen ditugun jarduera horiek. Eta ikuspegi hori oraindik lantzeko dago. Nik uste saiakerak egin behar garela eta horretarako egin behar ditugula aukerak sortu. Eta azkeneko galdera eta nik uste eta horrela nienik ondo erantzuten nahi duguna, beste udalerrian errepikatu nahi duen eriz errekomendatuko zineke, basan dizutena. Nola baita ere, aukera sortzeko eta aukera horiekin batera, planifikazio kutxu bat egin behar dago, jakin behar da zien dira lortu nahi diren helburuak eta zertarako, baina helburuik ere nola baita ere demoran epe bat eman lortzeko. Ez dira bapateko eta bere harako helburuak bizik da ikuspegi bat izan barra dago, eta ikuspegi baitan pixkara helburuak lortzen joan. Eta udalok inbarra zutena da aukera sortu, aukerak eman, eta gero garrien dozten zuten komunitateko kide guztiei aparte hartzeko gide eman. Eta nik hori lagutuko nik. Bila eskerrik. Bueno, Laura da Labastidako